Aia, denboria zoiaz zure bikotik edia ametzi, zuri kantaikeko eskaketan. Gaur, ausardiaz bete da, eta hasizatzu belarrira goxo-goxo kantuan. Ezin zatzu barriari eutzi. Aspaldi etzen idan, zuk egiten kasu, soilik egiten izun, antza enbarazu. Orain elkartu gara, goxoki nitazu, etzazu gaizki hartu, barkaidazu aizu, bizarrak inkilimak egin dizkidazu. Aspaldian ari naiz eskemak puskatzen, hitzarekin ez alda egoki uztartzen, eta ez ote zaizu bat ere gustatzen, bizarra okotzera doa inguratzen, zeuregatik utzi dut propio luzatzen. Nigatik egin duzu, aiama benetan, etzara hariko nirekin brometan, gure harreman goxo, zabalta asketan, bizarra luzatzen ez, utzizuk asteetan, Xabier lete ematen baituzu gazteetan. Beraz Xabier lete, ez alda arraro, neu poeta gaztea edo neu arrago, ia sentimentutan nenbilen naufrago, lehenago Xabier lete ta orain gehiago, aspaldian galdetzen bainizun nunago. Nunago galdetzen naiz, ibili zer suma, isiltasunak sortu, oidu erresuma, Benito Lertxundiere, hain duzu kutxuna, lete eta laboari, azemaitasuna, noiz kantatuko duzu, sentitzen duzuna. Itzen bila pasea korren beste urte, barkatu irten zaizkit lau irudi kutre, bost esaldi pedante ta zenbat azukre, zuk ere entzuteko ona bere truke, lehenik teloneroa jasan behar zenuke. Beraz behingoan zara, zu buru askia, japatetikoa zen gure argazkia, jaizan zara goxoa, ta izan eztia, berriz gugan irten da lengo eguzkia, begitara kantatzen didazu guztia.
oraintxe hasi bernuen, onena primeran, eta berak etxanda hartu dit aukeran. Ezpainta alkandoran dakarzun maneran, iaia sentitu naiz mulen jusen eran, hemendikan aurrera hitz denak sobera.